Gisa horretako emakumea, 1960. Alakoa atera naiz. Sorginek hartutako sorgin, gauez ausartago, aire beltzean nabil. Gaizkia amets argirik argi, etxerik xumenetan bete dut nere aldia. 12 atzeko eme, koitadu bakarti, nago burutik. Alako emakumea, emakume ere zaiz. Gisa horretakoa izan naiz. Topatu ditut basoko leize goxoak, bete ditut zartaginez, hormirudiz, apalez, armairuz, zetaz, askotariko ez. Afaria prestatu diet zizar eta iratxoei, hauenka bide zuzena erakutsi diet desbideratuei. Alako emakume batekin, geizki ulertuak maiz, gisa horretakoa izan naiz. Ibili naiz zure gurdian gidari hori, igaroan doazen herriei diosa leginez beso biluzi, bizirauten norabide distiratxu berriak ikasten, naiz oraindik zure sugarrek nere izterra ozkatu, naiz oraindik zure gurpilen bultzadak nere saietxak birrindu. Alako emakume batek, hiltzeko lotxarik ez du. Alabai. Gisa horretakoa izan naiz. Nere umetokia ospatzeko. 1969. Haietako bakoitza txori bat da nire baitan. Nire ego guztiak astintzen ari naiz. Moztu eta erauzi egin naiz intzusten, baina ez dute alakorik egingo. Guztiz eta erabat utxik zeundela esan zuten, baina ez zaude. Gaixorik eta hiltzorian zeundela ere esan zuten, baina oker zeuden. Eskolume batek bezala abesten duzu, ez zaude urraturik. Zama goxoa naizen emakumea ospatzeko, eta naizen emakumearen arima, eta erdiguneko kreatura ta haren gozamena ospatzeko zuretzat kantatzen dut. Bizitzera ausartu naiz. Ator izpiritu, ator katilu, lotu, estali, edukia daukan estalki, ator zelaietako lurrera, ongi etorriak sustraia. Zelula bakoitzak bere bizia, nazio oso bat asetzeko lain daukatemen. Nahiko alitzateke jende arruntak ondare hause izatea, pertsona orok, gizatalde orok esango luke, ona litzateke aurten ere berriro erein, eta ustari begira jartzea. Izurritea iragarri zuten, baina gainditu dugu gaitza. Emakume askok elkarrekin abesten dute. Bata zapata lantegi batean dago makina biraoka josten. Beste akuarioan itxas zakurra zaintzen, ura aspertuta for autoaren volantean. Beste ura autopistan bidesaria kobratzen. Edo txahalaren zilborrestea eteten Arizonan,
beste ura alderik alde txeloa birrintzen Errusian, edo eltzeak zu batetik bestera aldatzen Egipton. Ura bere logelako hormak ilargi kolorez margotzen ari da. Ura hiltzorian dago, baina gosari bat dauka akorduan. Ura bere tapizaren gainean luze etzanda dago Tailandian. Beste ura ipurdia garbitzen ari zaio aurrari, edo treneko leiotik begira Wyoming erdian. Eta beste ura dago, edo non bait, edo leku guztietan. Eta denak, kantariari direla ematen du, naiz eta batzuek ezin nota erdi bat ere abestu. Zama goxoa naizen emakumea ospatzeko, utzi ezadazu 3 metroko lepokoa eramaten. Jo dezadan danborra 19 urteko nesken omenez, utzi neri sakrifiziorako ontziak eskaintzen, hori bada nere lana. Utzi bihotz mintzak aztertzen, utzi meteoritoen distantziak eta angeluak neurtzen, utzi loreen zurtoinak miazkatzen, hori bada nere lana. Utzi tribuen eskulturak eskuz lantzen, hori bada nere lana. Gorputzak behar duen kontu honetarako, utzi abesten, afariaren alde, musuen alde. Premiazkoa den, bai horren alde. Bueno, mila esker gaur hona etortzeagatik, bereziki horretatik etorri zaretenok, Occidenteko reserva poetikoa. Anne Sextonen poemak irakurriko ditugu gaur. Anne Sexton 1928an jaio zen, 64an hil zen, 45 urte besterik ez zituen. Eta apenas 15 urtetan itzelezko lan poetiko ikaragarria egin zuen, bizi zelarik ja nahiko poeta ospetsua zen Estatu Batuetan bereziki. Eta gaurko emanaldiari jarri diogun izenburua da Ene maite kutxun guztiak, ura izan zelako bere poema liburu baten izenburua, bigarren poema liburua. Eta Anne Sextonen poema kutxun guztia jaso ez baditugu ere, bueno, gure gustoko batzuk behintzat ekarri ditugu gaurkoan. Ia san Ene maite kutxun guztiak oso izenburu polita da, asko esaten zuen Sextonek bere poema liburuen izenburuetan. Bere lehenbizikoa zen Ero etxeraino eta ia bueltan osorik. Uste, asko ez gehiegi esaten zuela ja bere poema liburuen izenburuetan. Badago ariketa bat tailer literarioetan beti egiten dena eta Anne Sextoni zor zaiona. Eta hori da Anne Sextonek idatzi zuen gutun bat sutan dagoen eraikinetik idatzitako maitasun eskutitza. Eta hori da literatur tailertan klasiko bat, ez? Ikaslei jarraitzen diezun ariketa. Idatzi gutun bat, maitasun gutun bat, baina sutan dagoen eraikin batetik. Eta hor, gutun hon bat idazteko gai eztena, ja, deskartatua geratzen da, idazle gai bezala. Egia da, bueno, nahiko tonu iluna dutela bere poemetako askok, baina bizitzari eta momentu udatiar goxoei ere, eta bizizaletasunari ere abesten zion tarteka Sextonek, adibidez, segidan irakurriko dugun poema hontan, hau da, biluzik igeri, Kaprin idatzia 1969. Jenderik gabeko leize ez ezagun txipia topatu genuen. Kapriko ego mendebaldean. Barruraino sartu eta gure gorputzek askatu egin zuten euren bakardade osoa. Kapriko ego mendebaldean. Minutu bat aski gure baitako arrain guztiek ies egin zezaten.
bost axola benetako arrainoi, ez ginen gu trabaien bizitza intimoan. Bare labaindu ginen haien gainetik eta azpitik. Aire burbuiak jaulkiz, puxika zuri txipiak eguzkitan gorantz. Bost axola benetako arrainoi, ez ginen bost axola. Kaperaz burua, bosta, estalita losetzan. Arraunlari italiarraren txalupa ondoan. Hain gardena zenuraz liburu bat irakurri baitziteken urpean. Hain bipila zenuraz ukondo bat aski baitzen eusteko ondoratu gabe. Hain gardena zenuraz liburu bat irakurri baitziteken urpean. Leize hartako hormak amaika ordin koloreko ziren. Eta zuk esan zenuen, ara, nire begiak itsas koloreko ditun. Ara, nire begiak zeru koloreko ditun. Eta nire begiak itxi egin ziren derrepente, lotxaren lotxaz. Ba, kutxun edo ez, bizitza osoan ondoan izan zitun medikoak Ann Sextonek. Psikiatra guztiei berdin gertatzen omen zitzaien, hola kontatzen dute. Amore sartzen zutela lehenengo, eta gero denek amore ematen zutela berekin. Martin Horn doktoreak 300 psikoterapia saio grabatu zizkion kasetetan. Ze memoriarekin zeuzkan arazoak gainditzeko, ba, balio omen zuen horrek, ze saio bakoitzaren hasieran anek ez zuen aurreko saioa gogoratzen. Eta horregatik hasi ziren grabatzen, eta bueno, grabagailuak den-dena grabatzen zuen. Baita, psikiatrak, deontologia muga guztia gaindituta, Ann Sexton eta biak Asperen beroetan hasten ziren tarte luzeak ere. Dena grabatuta gelditu zen. Poeta den biografia idazleek, ba, grabak eta intimo horiek guztiak, egia esan, eskrupulo handiegirik gabe edo erabili egin zituzten beraien testuetan. Ann Sextonek psikiatrek hala aholkatuta, ba hola ekin zion idazteari, ez? Aholkatu zioten poesia idazteko, bere barruak edo askatzeko ta hola hasi zen. Poema asko eskaini zizkien bere medikuei. Liburu osoak ere bai. Ta ez beti intentzio gozoz. I doktorearentzako gutunak. 1962 urtarrilaren bata. Berriro helduko diot berriro, i doktorea. Zikinkeriari buruz nire senak dioenarekin gainezka den sekula belardiko diarioska honi. Zertarako itatzi diario bat, norbere zikinkeria aztertzeko espada. 1969ko abenduaren 17. Gero, i doktorea, bala bat ematen didazu irents dezadan bala bat. Lotarako pastilla bat dela diozu, baina bala bat da. Hildako aurrak metatzen diren sabel honetan natza. Eriozaren gas horiak botatzen dituzte umeek korroskadaka. Eta euren amak amildu egiten zaizkit, begi eta belaun nire gainera denak, i doktorea. Haietako bakoitza azken aldiz, haietako bakoitza zinez hilik, eskailera tolesgarriaren gorenean dago artean soldadua, zakil gorrian iganantz erakusle, erranaz, ez da ezer pertsonala. Mila behatzireun eta 1970ko azaroaren 9. I doktorea, gaur zoriontsu naiz, bizitzako izarekin. Maindiren garbiketa egin dut. Zintzilik jarri eta ikusi ditut izarak kaioen modura zalapartaka aireratzen. Lehortu direnean, askatu maindireak soketatik, eta aurpegia murgildu dut izara artean. Bertan zen munduko oksigeno guztia. Bertan zeuden munduko aur guztien oinkipiak. Munduko aingeru guztien hankarteak.
Filadelfiako goizaldeko lehen musu guztiak, espaloian txingoka ibiltzeko jolas guztiak, bertan zeuden, idoktorea, trapuz egindako mila poni. Hau da beraz, zoriona, artisau neka ezin. Neskatxa ez ezagun bat, ama berrien gelan. Haurtxoa, sei egun ditu jada zure arnaz lasterrak. Etzanik, marraskilo ukabildua hain txiki eta indartxu nere bularrean. Animaliak dira zure Espainiak. Elikatzen zaitu maitasunak, ez da kontu txarra estreineko gozea. Erizainek baiezkoa egiten dute gandorraz, saski gurpildunetan zaramatzate korridore almidoizkoetan, gainerako deskabiratuak dauden multzora. Katilu bat bezala okertzen zara, zure burua nere ukimenaren bila, badakizu nola garen elkarren, zer egin dut nik, zu azten utzi, besterik ez. Zurea da ezagutzen dudan aurpegi bakarra. Zure ezurra nirean, ene erantzunak edaten dituzu. Egunean sei aldiz hautematen dut zure premia. Espainetako animalia, azala, epel eta mardul haunditzen. Ikusten ditut zure begiak, harri urdinak goroldioan nabarmen. Zure gizon zahar aurpegiak itzik gabe uzten ditu erizainak. Baina medikuek herrietan egin didate ostera. Nere ahotsa ez da ziurra paperak betetzen ditudanean. Aitaren izena? Ez du. Besoetan zauzkat eta sasiko izendatzen zaitut. Ez du besarkatzen zaitut, ene bisitari auskorra, zure ontza begiak ukatzeko, zure masailak lore dira ukitzean. Igurtzen zara nere kontra. Antz dezagun hau. Ni naiz kulunkatzen zaituen ur ertza. Ni gandik apurtu zinen. Nik aukeratu dut zure bide bakarra ene oinordeko txiki. Eskua askatu dizut. Geure gu galduen dardaran. Zoaz ume. Nere pekatua zara. Ez besterik. Txalore egin dezakezu eta arteka. Ez gara oserratuko. Bueno, zeloak badakizu ezer dien, oso gauza berezia. Itxaskorra, atzen manten zaila. Anne Sextonek bazituen jelosia bereziak, adibidez lagunen suizidioekin. Silvia Plath bere adiskidea zan, eta Silvia Plathek bere buruaz beste egin zuenean, esan omen zuen aserre, ez ba, zeloak jota, Silviaren suizidio hori nerea zen, kendu egin dit. Bere izenburu esanguratsuekin jarraituz, jarri zion izenburu bilduma bati bizi ala hil, eta zen Saul Bellowren zita batetik ateratako izenburua. Salbelok zioen, bizi ala hil, baina ez dena pozoitu. Bazuen beste karentzia bat, azan bere urte betetze egunaren bueltan saietzen zela beti bere buruaz beste egiten Anne Sexton. Eta, bueno, lehenbizinen butal pastillak hartzen zituen, gero, bueno, hauek, bazeukan, baita suizidioarekin lotuta ere, umore beltzerako joera, adibidez, nen butal hauei kill me pills deitzen ziren, ez? Give me some kill me pills, please. Hil nazazue pastillak. Gero beranduago torazina hartzen zuen, baina torazina ez zaion gustatzen.
esaten zuelako torazin hartuz gero poema errimatuak etzitzaizkiola ateratzen. Hau da, norbait albokaltea zeukan pastilla honek eta zen errimak galarazten zituen. Bitxia. Hiltzeko borondatea. 1966. Jaketa galdetu diazun, gehienetan akordatu ere ez. Jantzitan abil oinez eta bidaiak ez dit arrastor ikusten. Aragiaren grina, izenda ezina itzultzen da gero bete. Eta orduan ere ez daukate zer bizitzaren kontra egia esan. Ezagunak zaizkit oso zuk aipatzen dituzun belar izpi baikorroiek. Primaderako eguzkitan ipini dituzun altzariak. Baina gu bezalako suizidek hizkuntza berezi bat daukate. Arotzei gertatzen zaien bezala, jakin nahi dute beti ze lan tresna erabili. Baina ez dute sekula galdetzen zergatik eraiki. Birritan adierazi dut dagoeneko nire burua hiltzeko borondatea. Jabetu naiz etxaiaz, irentsi egin dut etxaia bitan, neureganatu egin dut etxaiaren artea, haren liura. Era horretan pentsakor eta astun, olioa edo ur irakina baino beroago, ahozulotik adurra zeridala atxeden hartu izan dut. Eta hala ere, ez dut sekula nire gorputza labanaren ahoan irudikatu. Abandonatu nauteare begimintzak eta azken gernu kondarrak ere. Suizidek jakizue, gorputza aixe traizionatzen dute. Hilik jaioak ez dira beti hiltzen, baina txunditurik daude. Nola ba aurrek ere irribarrez adi-adi begiratuko lioketen droga gozo hori laga. Bizitza hori dena zure mihipean bultzaka. Hori dena pasio bihurtzea berez ez alda normala. Eriotza bai ezur tristea ubelduraz betea esango zenukezuk. Eta hala ere nik esango dizut. Urterik urte, dama beltza nire zain dagoela, xamurki sendatzeko bizitzaren zauri zarra, bere espetxe gaiztotik askadezan nire arnasa. Klub sekretu bateko kide, sarri topatu eta ezagutzen dute suizidek elkar. Ze arrasto uzten dute atzean suizidek. Fruituarekin amorratuta ilargi puztu bat. Aspaldi musutzat hartu zuten ogi puska gogorra. Liburu bat, axolagabeki edozein orrialdetan zabalik. Esan gabe utzitako zerbait, telefonoa zintzilikatu gabe. Eta maitasuna, edozer dela ere, infekzio bat. Medikuak. Medikuak.
Lanabes belarrak eta be nizilina. Xamurki euren lana bisturiz egina. Erauzi minbizia, zauria itxi, eta azal ez deusari otoitz bat josi. Ez dira jainko, nahiko luketen arren, gizakiak dira soilik, gizakiak konpontzen. Masusta xamurrak azaroan, taupaka nola, gizon emakume asko hiltzen da hola. Baina medikuek etengabe diote batez ere, minikez, minikez. Muxuak sendatuko balu, muxu emango lukete. Ez luke sendatuko. Sendabidea jartzean, eguzki berritan daude. Ilko balute inor, lurramo zorrotzaile. Ilko balute inor, lurramo zorrotzaile. Biotza geratzeaz baino, arrokeriaz behar lukete ardura, arro egi badira, gertatu oida. Zaldiz doaz etxetik utikan, arro egi badira, gertatu oida. Zaldiz doaz etxetik utikan. Baina jainkoak ditu itzularazten oinbitan. Gurasoen heriotza. Nola ibili ginen dantzan. 1972. Nire lengusuaren ezkontzan, urdinez jantzitan indoan. 19 urte euskal. Eta dantzan ibili ginen biok, aita, orbitan. Aingeruak urtu rustapean legez, mugitzen ginen sutan diren bitxori. Gero itxasoa, pitxar batean nola igitzen den, alaxe gu, motelagoaren. Orkestra kantu ura jozuen orduan, oi nola ibili ginen dantzan gure ezkontzen. Aia, aia.
elkarren kutxun ginen, oso kutxun. Horai, hilkutxan bestiturik zaudela, zakurritxu bat bezain alferrikako, orain, erasorako eta zelatan egiteko ere ez gai, doinu haren hotsak datozkit berriz gogora. Txampainak urpekari baten eran hartzen zuen arnaz. Edalontziak kristalezkoak ziren eta ezkongaiek ametxetan heldu zioten elkarri. 1930-ko dantza maratoia baliz bezala. Gure amak, dantzaldiko erregina, 20 gizonekin egin zuen dantza. Eta zuk aita nirekin bakarrik, hitz erdirik esan gabe. Besarkatu ninduzunean, sugea mintzatu zen zure ordez. Sugea burlati, jainko izugarri baten eran, esnatu eta trinkotu egin zen nire kontra. Eta elkarrekin makurtu ginen, bizizne bakarti bezala. Elurra. Elur bedeinkatua. Zerutik bera datoz, lixibaz zuritutako euliak. Lurra ez dago jada biluzik. Lurrak soinean ditu bere arropak. Izarak zulatuta ageri dira arbolak. Eta adar bakoitzak jainkoaren galtzerdia jantzi du. Bada itxaropenik. Itxaropena edonon datza. Koske egiten diot elurrari. Norbaitek behin esan zuen, ez kosk egin jakin gabe harri den ala ogi.
Dena ogi da kosk egin dudan hori. Altxatzen da, odeia bezain bizigarri. Bada itxaropenik, itxaropena edon ondatza. Jainkoak gaur esnea ematen du, eta eskuetan daukat nik pertza. Han Sextonek zerbaitetan sinetsi nahi zuen. Gerra osteko emakumeei Estatu Batuetan eskaintzen ziotena, baina zerbait gehiago nahi zuen berak. Lehen dantzaldia, lehen musua, lehen senarra, lehen alaba, hori baino zerbait gehiago. Etxea, ospital psikiatrikoa eta bere gorputza baino etzizkioten eskainita. Hirutan, hiru hoien barruan saiatu zen han, iraultza egiten, bere modura. Kontatzen dute nola behin, ba, elizgizon baten gana joan zen, desesperatuta, ba, ark dira batean, ba, dekretuz edo, fededun bihurtuko zuelakoan, antxe joan zen. Eta honek ez du horrela funtzionatzen, erantzun omen zion elizgizonak orduan. Gainera, zuk badakazu zertan sinestuan, zure jainkoa, zure idazmakina da. Hori esan omen zion. Jainkoaren sostengua aurkitu gabe hiltzen, eta inprentarako prest utzi zuen azken liburuaren tituloa hauxe da, nahiko esanguratsua. Jainkoaren gana arraunean joan behar latz hori. Jainkoak. 1964. Sexton andereñoa jainko bila atera zen. Zeruan hasi zen haien bila topatuko zuelakoan aingeru txuri izugarri bat hankarte urdinez. Alerik ez. Ikasketa liburuetan bilatu zuen gero eta tintak txu egin zion ordez. Alerik ez. Korrok egin zion aurpegira poeta handiak arengana joan zenean erromez, baina... Alerik ez. Munduko eliza guztietan errezatu eta kulturaz ikaragarri ikasi zuen, hala ere. Alerik ez. Benetako jainkoaren bila Atlantikora eta Pazifikora joan zen eta... Alerik ez. Bisitatu zituen Buda, Brahma, piramideak... Eta itzuli zen beteta postalez. Ordea. Alerik ez. Bere etxera itzuli zen orduan bueltan. Eta munduko jainko guztiak topatu zituen bere etxeko komunean atera nahi ez. Azkenean oiukatu eta atea itxi zuen. Ba, ba. Su bombak jaurtitzen, 1970. Bai? Ba? Bat bi, bai? Gugara... Gu gara Amerika, gu gara... Gu gara Amerika. Ba, ba.
Bai. Gu gara Amerika. Guk betetzen ditugu hilkutsak, gu gara heriotzaren dendari. Azaloren moduan sartzen ditugu kutsatan, zapata akasen eran zabaltzen da lehergailua, bai? Umea? Bai, umea ziur ez dela ahozabalkari, ez dela ziur, bai, markatu? Emakumea, emakumeak beratzen jarria du bihotza, erauzi egin diote eta kiskalita dagoelako azken ekintza bezala urtxorrotaz freskatzen du erreka. Hauxe da heriotzaren merkatua. Hauxe da heriotzaren merkatua, Amerika. Non daude zure ziurtagiriak? Amerika. Non daude zure ziurtagiriak? Moztu. Eskerrik asko. Hau da errege illa, 1972ko poema bat. Arotz bat hartu nuen nire hilkutxa josteko. Bertan etzan naiz bart, burkoa borrokarako prest, egurraren lurrinpean, aize lagaz, errege zarrari nire gainean, ardezan arnaz. Zainago, nire gorputzno erailarekin hausnarrean. Denborak erail baitu. Zai, noiz egongo koronela bezain zurrun gudu zeraia. Zain isiltasunak desonra nazan. Ez duzu gehiago sekula ez tulik egingo gogoan izan. Eriotza izango da izuaren amaiera, hiltzeari diozun izuaren amaierare bai. Izua nire ahoa betetzen duen zakur. Izua nire sudurrean gora doan simaur. Izua ura altzairu bihurtzen den lekuan. Izua nire bularra birringailurantz egan. Izua euliak belarrian burrundaran. Izua eguzkia pizten zait altzoan. Izua gaua itzali ezin denean. Eta egun sentia nire egun senti arrunta betirako da giltzapean. Izua patata zahar baten moduan bertan natzan hilkutsa bat da. Nere suzko arropekin dantzatuko naiz orduan, horra errausketa labeko hegaldia. Tximak eta atzak itxututa kiskaltzen azten aizenean, jainkoa zaurituko dut. Haren bizaje urdina. Haren tirania. Haren erresuma ahal guztiduna. Zaurituko dut. Nere lurrin afrodisiakoari esker. Dena ez da izango errausketa labea, eta tanatorioa hauek ere idazten zituen. Masturbatzaile bakartiaren bala da. Aferaren akabua heriotza da beti. Begiak irrist, neska ura dut lantegi. Nere tributik jaulkiz, joantzat zauzka eneatxak. Aserik ni, izututa berriz, litezkenak lekuko. Gauez, bakarrik, ohea dut esposatuko. Atzarekin atz, nerea da orain, gertu daukat itzordu bat bezain. Zintzarria astintzen dut, makur etzanik zuk neska estalioi zenuen alkoban. Lore loretan nengoen zuk maileguan noiz hartuko. Gauez, bakarrik, ohea dut esposatuko. Gau hau demagun maitea kasuko, elkar xuka eta lumatu dezakenari ez eginuko. Nola buruz buru, bultzaka edo belauniko, duen bikote bakoitzak elkar zurituko.
itzulipurdi elegeran ezin geldituzko, gauez bakarrik ohea dut esposatuko. Nere baitatik urratu naiz horrela mirari goaikarria, eta ametxen merkatua denon biztan balitz barreiatu naiz. Gurutzean josi, nere arango xozu garrapostuko, gauez bakarrik ohea dut esposatuko. Nere aurkariak dauzka begi beltzak, uretako andere arean datza, piano aukitzen du puntatik atzak, lotxa espainek, txirula dirudiaren haotxak, erratz makilote nintzen belaun obertuko, gauez bakarrik ohea dut esposatuko. Neska ar karrapatu zintuen emakume batek, merkealdiko soinekoa apaletik nola. Eta ni birrindu nintzen harri bat bezala, tori zure liburuak, tori amukoak, ara egun sentiak dio gaur zarela ezkonduko, gauez bakarrik ohea dut esposatuko, mutiletan eska, gauez dira bat, blusak berak, altzbotoiak aska, argiak kamata, zapata korpotikat, gezurrez, gainezkako izakiak distiraka, elkar jaten dutelako dira gain elikatuko. Gauez, bakarrik, ohea dut esposatuko. Mila esker. Eta giro intimo hontan ja bukatzeko azkeneko txampan sartuko gara. Poesia ez da eta etzen behar bada ezeren sendabide, baina Sextoni balio izan zion suizidio bate saiakera batetik besterako tarteak luzeagotzeko behintzat, denbora irabaztea zen kontua. Berak esaten zuen bere burua konparatzen zuen ontzi batekin, baina esaten zuen kristalezko ontzi hortan benetan zer zen ikusten zela pitzatuta zegoenean, eta pitzadura horri esker. 1964ko urriaren lauan, bi bozka edan, hirugarren bat eskuan hartu, eta amaren, bere amaren larruzko jaka luzea soinean zuela, bere txeko garajean giltzapetu zen Anne Sexton. Cougar autogorriaren bolante aurrean jarri eta motorra piztu zuen gero. Baina ez motorra bakarrik eta xehetasun hau ez da txikikeria. Irratia ere piztu zuen. Irratiak nonbait laguntzen zion bere buruan entzuten zituen ahotsak ezabatzen edo nahasten haiekin, ez. Saiakera honetan oraingoan ez zuen utzik egin. 45 urte zituen, bere maite kutxon guztiak aski ez zirela erabaki zuenean. Zigarroak, whiskia eta emakume benetan basatiak. Belauniko jaio nintzen agian, negu luzean estulka, errukiaren musuaren zai, abiadak liluratuta. Gauzeka aurrera eginala dena den, aise ikasi nuen eremu esituaren eta isolamenduaren zentzua. Bi edo hiru urte betetzerako, ikasi nuen jada, ez belaunikatzen. Ez itxaroten, nere suak lurpean landatzen, panpinei soilik xuxurlatzen zaien lekuan, han non
panpinak soilik diren lotarako etzaten. Itxusi eta perfektu. Gisa horretako emakumea izan naiz. Jada, hitz asko idatzi ditut. Hainbat amodio aske utzi hainbat jenderentzat. Eta beti izan nintzena izan naiz oro bat. Gehiegikeriaz, pasioz, eta gutiziaz betetako emakume bat. Ahatik, alferrikakoa iruditzen zait ahalegina. Ez diot, akaso nere buruari ispiluan so egiten egunotan. Begiztatzeko arratoi mozkor bat nerekin ezkutaketan. Ez dut, akaso gosea hain zorrotz sentitzen non nahiago bainuke hil. Ispilukoari begiratu baino nahiago nukean hil. Beste behin belaunikatu naiz. Deskuidoan, errukia baletorrere, denboraren kondarrean.